Joan den asteleletik hasita, gazteak, ikasleak, irakasleak, langileak, ordezkari politikoak, sindikalistak, feministak eta herri mugimendua izan dira ekimen honetan parte hartu dutena. Txandakako baraualdia, Ibaetan ez ezik, herri, ikasletxe, instituzio eta enpresa askotan garatu da. Asko izan gara euskal preso politikoen eskubideen aldeko konpromisoa erakutsi duguno. Euskal presoak eskubide guztiekin Euskal Herrira ekartzeko gehiengo zabal baten eskakezuna nabarmendu da berriro ere aste honetan zehar. Lan handia egiten ari gara denon artean. Herriz herri, eskuz esku, nor beretik emanez, denon arteko ahaleginez. Borondate ugari batzen doaz erronka honetan. Eta ahalegin horren frituak ere agertzen doaz. Izan ere, preso eta ieslari politikoen afera agenda politikoaren erdigunean dago. Eta gaur, saihestezina da preso eta ieslarien egoerari irtenbidea eman beharraz hitz egitea. Izatez, kartzeletako giltza gobernuen eskuetan dago. Hauek ordea, kartzela politika betikoetan mantentzen dute, mendeku, txantaia eta errepresiorako esparru gisa. Egoera askilarriak mantentzen dituzte oraindik orain. Dispertsio politika, biziarteko zigorra, gaixorik direnak preso atxikitzea eta isolamendua esate baterako. Baina Euskal Herrian bada gobernuak beren posizioetatik mugitu eta urratsak eman ditzaten bultzatzeko gaitasuna eta indarra. Lan handia dugu begien aurrean, baina emaitza kolosala izango dela dudarik ez dugu. Horregatik, urtarrilaren 7ko herri mobilizazio orokorra kolosala izan dadin, azken txampan mugiltzeko gonbita luzatu nahi dizuegu gaur. Oraindik, urtarrilaren 7an Bilbora joateko zalantzetan diren horiek konbertitu ditzagun. Zabaldu dezagun mezu hau etxean, lantokian, ikastetxean, kiroldegian edo eta kalean. Gauzak aldatzen hastea gure eskuetan dago. Urtarrilaren 7an iragana eta geroaren arteko diferentzia ezarriko duen marka egin dezagun. Urtarrilaren 7az gauzak aldatzen hasteko une gogoangarria egin dezagun. Lortuko dugu. Mila esker eta animo.